Bueno, ariketak esaten du, posible alda hau betetzen duten bi gertaera egotea, haren probabilitatea 0,5 izatea, berena 0,2 eta haren aurkakoa ebaki beren aurkakoaren probabilitatea 0,6. Bueno, lehenengo eta behin, De Morganen legeak erabiliko ditugu, badakigu haren aurkakoa ebaki beren aurkakoa dela A bilberen aurkakoa, eta buruketak esaten duelako badakigu hau ere 0,6 dela, hemen dago datua, eta gero beste alde batetik badakigu A bilberen aurkakoaren probabilitatea dela batken A bilberen probabilitatea. Orduan, honek biak berdinak badira, elementu hauek ere berdinak izan beharko dira, beraz, jarriko dugu batken A bilberen probabilitatea dela 0,6. Horrek esan nahi du, A bilberen probabilitatea izan behar dela 0,4, ezta? Batken 0,6. Bueno, hori alde batetik. Gero beste alde batetik ere ezagutzen dugu bilduraren probabilitatearen formula. Nik badakit A bilberen probabilitatea dela, haren probabilitatea, gehi beren probabilitatea, ken ebaketaren probabilitatea. Bueno, orain, egingo duguna izango da, ordezkatuko ditugun datuak. Adibidez, A bilberen probabilitatea badakigu dela orain 0,4, haren probabilitatea 0,5, berena 0,2, eta ebaketaren probabilitatea ez dugu ezagutzen, beraz horrela utziko dugu. Zer gertatzen da hemen? Begira, zer gertatuko litzateke A eta B batera ezinak izango balira. Batera ezinak izango balira. A eta beren arteko ebaketaren probabilitatea 0 izango litzatekela. Eta begira, zer gertatzen da, ebaketaren probabilitatea 0 baldin bada. Geratzen zaigu 0,4 berdin 0,5 gehi 0,2 ken 0. Eta hau, ikusten duzuen bezala, ez da posible. Hau ez da betetzen. Orduan, zer gertatzen da? Batera ezinak baldin badira, ebaketaren probabilitatea danez 0, berdintza hau ez litzatekela beteko. Orduan, hasierako galderari erantzun bat emonez, posible alda hau betetzen duten bi gertaera egotea? Ez litzateke posible izango. Hau da, A eta B batera ezinak baldin badira, ez da posible baldintza horiek betetzea. Ikus daigun orain zer gertatzen den A eta B bateragarriak badira. Begira, A eta B bateragarriak badira, momentu bat, A ebaki beren probabilitatea ez da 0. Eta ez bada 0, orduan berdintza honetan aukera bat daukagu, ez da? 0,4 berdin 0,5 gehi 0,2 ken zer egin behar dugu berdintza hau betetzeko ken 0,3. Hau da, A ebaki beren probabilitatea 0,3 izango balitz, eta horretarako A eta B bateragarriak izan behar dira, ze ebaketa existitu behar da, orduan posible izango litzateke bi gertaerak baldintza hauek betetzea. Orduan, bateragarriak badira, posible da baldintza horiek betetzen dituzten bi gertaera egotea. Listo.